Erabakitasunez egingo deutzegu aurre erronka barriei. Lehentasun barriak, etorkizun hobe baterako. Errealidadearen konplexotasunari modu lasaian egingo deutzegu aurre. Konponbide simplistetan erori barik, paradisu utopikoak hitzeman barik, indarrak batzea eta aurrera egitea jagoku, konfidantza berreskuratzea eta Euskadiren etorkizuna bermatzea. Orain eginaz, etorkizuna eraikitzen dugu. Euskadiren etorkizunerako pasaporteak Eusko Alderdi Jeltzalearen sigilua darama.